Zerbait jausi da hor barruan, esan zuen arduradunak ezkerreko gelan. Gregor imaginatzen saiatu zen berari bezalako zerbait, ezin ote zitzaion noizbait gertatu arduradunari. Onartu beharra zegoen posible zela, baina galderaren erantzun gordin moduan eman zituen arduradunak, pauso batzuk alboko gelan bere txarolezko zapatekin intziri eginez. Eskuineko gelatik susurlatu zuen arrebak, Gregor jakinaren gainean jartzeko. Gregor, arduraduna hemen da. Badakit, esan zuen Gregorrek berekiko, baina arrebak entzuteko adina ozen ausartu gabe. Gregor, esan zuen aitak eskerreko gelatik. Arduraduna hemen da. Goizeko trena zergatik ez duzun hartu galdezka. Ez dakigu zer esan behar diogun. Dena dela, zurekin hitz egin nahi du. Mesedez, irekietea, gelako narraskeria barkatuko du eta. Egunon, Samsa jauna, hotzekin zuen arduradunak amultxuki. Ondo ezik dago, esan zion amak arduradunari, aitak ate ondoan izketan jarraitzen zuen bitartean. Ez dago ongi, sinetsi dazu, arduradun jauna. Nola utz egingo du bada Gregorrek trena. Lana besterik ez dauka buruan. Erdia zerren auka, inoiz ez delako gauez irteten. 8 egun darama irian, baina etxean geratzen da gauero. Gurekin mahaian eseri eta egunkaria irakurtzen aritzen da. Edo bidaien ortu detegiak ikasten.